Honetan nahi dugu azaldu zelan gordetzen den esaterako letrak ordenagailuan. Berak erabiltzen du alfabeto kode berezi bat, ASCII deitzen da, ASCII kodea. ASCII kode horretan, esaterako parentesia, 40 posizioan dagoen parentesia, gure sistema dezimala, sistema amaseitarrean 2 sortzi da. Ikusi dezagun beste bat, esaterako. H minuskula. H minuskula da, 100 posizioaren ikurra. Eta sistema amaseitarrean da 6 sortzi. Konturatu zelan, A maiuskula eta A minuskula karaktere desberdinak diren eta balore desberdinak dituzten. Bagoaz bihurketa egiten, begiratu. Orduan, begiratu. Nahi dugu L maiuskula ikusi zein dan bere kode amaseitarra. Orduan, baguz taulara L maiuskula, hemen. Bale? 76 gure sistema martarrean, baina gero bihurtzerakoan 4C eratzen da. Orduan, ikustu zuenez, 4C da. Eta gero zelan pasatzen da hortik sistema bitarrera? Lehenengo 4 zenbakiak dagokie lehenengo zenbaki honi, dauda 4, 0, 1, 0, 0 da 4 sistema bitarrian. Eta bigarren laukotea dagokio 0. 1, 1, 0, 1 da C sistema amaseitarrean. Egin dezagun horrengoa, I. Igoaz taulara, I minuskula, eta ikusten zuz da 6 bederatzi sistema amaseitarrean. Orduan, jartzen dugu 6 bederatzi. Eta gero bakarri falta zaigu, hau jartzea sistema bitarrean. Lehenengo 4 zenbakiak dagozkie 6-ri, orduan da 0, 1, 1, 0, eta beratzi da 1, 0, 0, 1.